Ekimena Yolanda Gonzálezen familiaren eskutik iritsi da kongresura eta alderdi guztiek sinatu dute UPYDek eta PPek izan ezik. Se les ha ofrecido además que firmaran, si no, nadie les ha excluido. Familiaren bozeramaleak deitoratu du PPri sinatzea eskaini zaiola baina errefusatu egin duela. UPYDek proposamena babesten duela dio baina ez du sinatu Amaiurrek sinatu duelako. No les vamos a tratar nunca como un partido hasta que no condenen expresamente. Koalizio abertzaleak terrorismoa gaitzetsi arte alderditzat hartuko ez dutela diotelako. Legezkanpoko proposamenak gobernuari eskatzen dio, ikertu dezala Emilio Eginek, Yolanda hiltzagatik kondenatutako ultraeskuindarrak, zergatik egin duelan segurtasun indarrentzat, eta horren berri parlamentuan eman dezala. Yolanda